Nerea Biana Zugadi naiz, nekazaritza ingeniaritza ikasketak egin nituen eta elikadura teknikari bezala egiten dut lan, eta bilbotarra naiz. Ikote, egunon. Bueno, pues Utzugane zentroan gaude, hau Sakanako garapen zentroa da, coworking moduko bada. Eta hemen dago, nik lan egiten dudan enpresa, Sakana Garapen Agentzia, Sakanako Garapen Agentzia, eta, garapen agentzian egiten duguna da Sakanako garapen ekonomikoa sustatzeko proiektuak eta ekintzak aurrera eraman, eta beti ikuspegi sozioekonomiko eta inguru giro aldetik hori kontuan hartuz. Eta mankomunitateari atxikitutako enpresa da, osea udalentzako lan egiten dugu batez ere, herrientzako bai. Goazen barrura. Nik batez ere lehenengo sektorearekin eta lehenengo sektoreari lotutako proiektuekin lan egiten dudanez, pentsatu joango garela eta gainera ditut lan batzuk egiteko, orduan joango gara lehenengo eta behin Iabarko gaztaina dira. Horre datorren astean badugu gaztain ondoen landaketa bat aurreikusita, beraz ikusi behar dugu pixka nola dagoen partzela eta bar. Eta gero joango gara Uharte Arakilera, Asier eta Jonerekin daukate hitzordua, beraiek dira Uharteko ekoizle batzuk, nekazariak eta abeltzainak dira. Badute pixka denetik, baratza, frutarbolak, oiloak, orduan, erleak baita ere, beraz, egin behar diat pixka bat beraiekin jarraipena, berzen doa zen, eta joango gara bisitan. Karo, 18 urte dituzunean edo 17 edo niri gustatzen zitzaidan biologia, gustatzen zitzaidan lore zaintza, marrazketa, fisika, kimika, orduan, kanpoan egotea, noski, landa eremua, eta, ikusi nuen ikasketa hauek existitzen zirela, nekazaritza ingeniaritza ikasketak, eta, hori ikastea erabaki nuen. Claro, momentu hortan ez dakizu oso ongi zertara dedikatuko zaren edo ze lan mota egingo duzun, baina, nahiko argi neukan, eta oso gustuko neukan zerbait zen, orduan, ni berez bilbotarra naiz, baina, Iruñan ikasitakoa eta urte asko, Nafarroan bizitzen. Eta, egia da, nik nekazaritza ingeniaritza ikasi nuenean, asko interesatzen zitzaidala elikadura subiranotasunaren enfokea, ez? Eta orduan, hemen Sakanako mankomunitateak egin zuen apostu garrantzitsu bat, hori lurraldean bultzatzeagatik eta beraz behar zuten teknikari bat horretarako. Eta atera zenean lanpostua, nik ikusi nuen nire burua hor, eta baina berez, hori baino lehenago ez neukan loturarik Sakanarekin. Denetik egiten dugu. Gara 4x4, osea, batez ere proiektuen garapena da, mota askotako proiektuak ditugu, eta horretarako behar dugu eragileekin, harremanetan egon, udalekin, sektorearekin, bilera asko egiten ditugu, gero baita ere proiektuak edo diru laguntzak eskatu, eta gero proiektu horiek ejekutatu. Egun batean egon gaitezke hitzaldi bat prestatzen, beste egun batean diru laguntza bat eskatzeko memoria egiten, eta hurrengo egunean hiltegirako instalakuntza baten diseinua egiten adibidez. Denetik pixka bat. Gainera niri gustatzen zait ez bakarrik bulegoan egotea, baizik eta ateratzea, kanpora. Batzutan tokatzen zaigu, beste batzutan ez, baina niri landa eremua askoz gehiago nahiago dut. Zer ezberdintasun ikusten ditudan landa eremu eta hiriaren artean. Egia da, gero eta gehiago landa eremuak ere hiritartzen ari direla, edo globalizazio honekin eta gero eta jarrera urbanoagoak ikusten direla baita ere landa eremuetan. Baina, gero alde asko daude. Eta landa eremuan bizitzeak baditu bere alde onak eta bere alde txarrak. Alde on asko,
niretzako gehiago dira dituen alde honak, txarrak baino. Baina gero egia da, landa eremuetan zerbitzuak batzuetan gutxiago direla, edo gutxitzen dituztela, hainbat azpiegitura eta garraioa adibidez inposak eta bezala jartzen dituztela, kotxe asko erabili behar da, baina beste alde asko ere baditu. Gero herri batean bizitzerakoan zure parte hartzea eta zure aportazioa asko handiagoa izan daiteke hiri batean baino. Nik uste hor, herriaetan jendeak baduela hori aportatzeko auzolanean, lokaletik gauza asko egin daitezkela baita ere. Eta hori boterea da, hori oso garrantzitsua da, ez? Eta gero, egia da hori, esan dudana, ez? Hirietatik normatiba guztiak eta politika guztiak hirietatik egiten dira. Orduan, pentsamolde hiritarrak azkenean inposatzen du berea, ez? Eta landagunea batzutan ikusten da periferia bat bezala. Gero, ahoa betetzen zaigu, ez? Landagunea ze garrantzitsua den, goraipatzen dugu, baina gero politika guztiak eta dena dator hiriko pentsamolde batetik. Eta nik uste hori, landa eremuak berea borrokatu behar duela baita ere. Nire lanak gauza asko ditu oso onak eta adibidez bat da daukagun malgutasuna, jendearekin lan egiten dugula eta oso jende atseginarekin eta gainera gauzak egiteko prest dagoen jendearekin. Gero baita ere, aukera ematen digu gauza berriak proposatzeko, egiteko, aurrera eramateko. Amets asko egi bihurtu daitezke gure lanean. Lan egiten, horretarako gauza asko egin behar dira, ez? Baina, eta gauzako betzeko aukera ematen digu. Prestatu zaitezte eta goaz Inia Barrera, Gaztaina dira, han ikusiko duzue ze proiektuari garen garatzen eta aprobetxatuko dugu pixka bat ikusteko nola dagoen partzela. Egia da ingenieritza mota asko daudela, ingenieritza kimikoa, industriala, mekanikoa, nekazaritzakoa, daude. Orduan, segun eta ze ingeniero zaren, lan bat edo beste egiten duzu. Eta gero, gainera, dedikatu zaitezke diseinu gauzetara, edo teknologia garapenera, edo, ez dakit, gu bezala, proiektu kudeaketara, konsultorian aritzen diren ingenieria asko ere badaude, oso mundu irekia da. Baina, egia da orokorrean, hori, teknologiak eta berrikuntza garapenak horrek pixka bat betetzen duela gure arloa. Eta, mundu polita da. Egia da, beti lan egin dezakezula merkatuaren esanetara edo pixka bat gizartearen esanetara, ez? Eta hor dago pixka bakoitzaren aukera. Baina, egia da, nekazaritza ingenieritzan, duela 25 urte, adibidez, lizentziatzen zirenen ehuneko 90 gizonezkoak zirela, ez? Eta orduan, badago perfil hori oso, baina gutxinaka aldatzen doa eta gero eta emakumezko gehiago gara, beraz, gero lana bilatzerakoan ere, gero eta erraztasun gehiago. Baina, segun eta zean bitotan. Nire sektorean gehiengoa gizonezkoak direla. Eta, zergatik den, hori. Nire sektorean adibidez, esaten dut hori, aholkularitza moduan lanean ari diren ingenieroak, edo enpresa komertzialentzako lan egiten duten ingenieroek, eta gehiengoa izan daiteke gizonezko izatea. Baina, gero eta hori, orekatzen doa, egia da. Eta gero, ni bezala, elikadura dinamizatzaile dabiltzan beste pertsonak, Nafarroa mailan adibidez, hori bai, denak emakumezkoak. Eta adibidez, elikadura burujabetzaren arloan gauzak aurrera eramaten edo dinamizatzen ari den pertsonak ere gehiengoak emakumezkoak. Eta jende gaztea gainera, gero eta bai. Hor ere, adinak ere badu zer ikusia, hori. Jende helduagoa
gizonezkoen portzenteia handiagoa dago, eta gero eta gazteago, gero eta emakume gehiago gaude. Sentitu, agian nik, sentitu izan dut noizbait, ez dakit nire pertzepzioa izan den, edo agian ez dakit emakume izateagatik, edo ez gazte izateagatik, emakume oraindik, adibidez, nire aizpa medikua da eta gertatzen zaio, ez? Neska izateagatik eta gainera gaztea, batzutan ez diotela sinesgarritasun berdina ematen. Nik igual horrelako antzeko zerbait bizi izan dut, baina orokorrean nahiko lasai egon naiz eta igual horrelako sentimenduak eduki, berdin zait, ez? Eta horrek daukana da, sentitzen garela gehiago demostratu behar dugula bezala, ez? Emakumeok, eta hori ez da bat ere zilegia, baina hau da oraintxe bertan daukagun proiektutako bat. Proiektu honen helburua da Sakanan gaztainadi tradizionalak berreskuratzea, ez? Alde batetik ekoizpen iturri bat direlako, ez? Gure elikadurarako, hau da, gaztainak sortzeko. Faktore asko medio, gaztainadi hauek abandonatu egin zirela, gaztainen zaintza hori jendeak utzi zuen, eta orduan, lehen gaztainadi ireki bat zena, basoak hartu zuen, ez? Eta gaztainondo horiek joan ziren hiltzen, eta gaitzak sartu zitzaizkien, eta orduan orain nahi duguna da gestio guzti hori berreskuratu, ondare badelako, ondare kulturala da, ondare gastronomikoa da, herrietan jendeak gogoak ditu, eta gero gainera oso paisaia biodibersoak dira gaztainadi zarrak, ez dira dehesak modukoak, eta orduan horrek ere badauka bere balio naturala. Eta orduan hori ari gara saiatzen, ez? Eta 3 herritan egiten ari gara. Orain gaude Iabarren, eta ikusten duzuenez, lehen ikusten dira nola dauden gaztainondo zarrak, ez? Lerrokatuta zeuden, marko handietan, tartean ganadua ibiltzen zen, dena garbi zegoen. Gero, basoa sartu zen, eta orduan, orain egin behar izan duguna izan da, lehenengo eta behin, garbitu. Pagoa atera, hori etxetako egurra egiteko erabili da, eta behin garbi dagoela, orain berreskuratu behar ditugu arbola zaharrak, inausketak eginez, rejuvenezimiento esaten dena, ez? Eta hor gaztainondo horiek gainera badakigu oso gaztaina onak ematen zituztela, beraz, nahi ditugu mantendu gaztainondo gazteetan txertatuz. Orduan, alde batetik hori. Eta gero egingo ditugu ere landaketak, gaztainondo berrien landaketak, pixkat tarteak betetzeko. Orduan, hori da adibidez hurrengo larunbatean daukagun tailerra. Bestelako lanak egin izan ditugu tailerren bitartez, formakuntzen bitartez, eta adibidez, hori esan dizuena, lehen gaztainondoak morratu egiten ziren, inausi egiten ziren, beti adar berriak emateko eta bizirik mantentzeko. Hori berreskuratu dugu, egin dira poda batzuk, eta hemen adibidez ikusi dezakegu gaztainondo gazte bat, duela 20 urte gaztain bat erori zen hemen, ernaldu zen, eta hortik gaztain bat atera zen, ez? Orduan egin duguna izan da, morratu, eta atera dituen adarretan, barietate zaharrak txertatu. Kasu honetan, ikusiko ditugu bi txerto mota. Kasu honetan, hau uda bukaeran egin genuen txertaketa hau, eta deitzen da injerto de yema. Orduan hemen egiten duguna da, hau da, arbola honen adar bat, ez? Orduan nahi duguna da, barietate horiek hemen sartu. Beraz, barietate horietatik, demagun hau dela beste adar bat, ez? Hartzen dugu hemen kimua, hori da organo produktiboa, hemendik aterako da adar berri bat, beraz, hartzen duguna da kimua, eta irekitzen diogu pixka bat azala, eta hor sartzen dugu kimu hori. Eta gero ondo bendatzen diogu, eta gero ja bera bakarrik soldatu egiten da. Arbolak zauri hori osatu egiten du, eta beraz ja kimu hori bihurtzen da arbol honen parte. Eta hemendik aterako da, adar berri bat non eukiko ditugun guk nahi ditugun gaztainak. Eta gero moztuko dugu hemendik, eta jarrituko dugu. Karreratik atera nintzenean, egon nintzen
klase partikularrak ematen, akademia batetan, irakaskuntza ere gustatzen zait. Ikerketan ere lan txiki bat egin nuen, unibertsitatean, eta baina, ikerkuntzaren mundua zait asko, oso akademikoa da, esan dezagun. Eta gero, lan egin izan dut mahastizaintzan, enpresa publiko batean, eta gero izurriteen kontrolean, kontrol de plagas y sanidad vegetal, baita ere beste enpresa batean. Baina, horiek izan dira denboraldi gutxiko bekak, baina, asko ikasteko balio izan zidaten, baina, egia esan nire lan esperientzia benetakoa hasi zen Sakana Garapen Agentzian. Lana bilatzerakoan oso agronomikoak diren lanetan edo lanpostuetan edo igual abeltzainekin eta nekazariekin lan egin behar den eta asesoramendua eman behar zaien lan horietan, nire sentipena da nahiago dituztela gizonezkoak. Hala ere nik aukerak izan ditut, baina egia da hori sentsazioa hori dela pixka bat. Gaztetasunak ere ematen dizun inozentzia hori lana bilatzerakoan ez da oso hobeto da esperientzia aukitzea eta gainera emakume izaterakoan demostratu behar duzula, nolabait. Historikoki lanketa handia egin da, balioan jartzeko eta ikustarazteko emakumearen papera bazirudien emakumeak ez zuela lanik egiten nekazaritzan edo abeltzaintzan. Eta justo kontrakoa. Emakumezkoak askotan ziren etxeko gobernantza eramaten zutenak, zaintza lanak egiten zituztenak, eta gero gainera kanpoan lan egiten. Nekazaritzan edo laboreetan edo abereekin, oso lan izugarria. Baina, inoiz ez dute izan jabetzarik, beti dena gizonezkoen izenean, lurrak, baserriak, dena. Orduan, horreuki dute paper hori. Eta orain, hori biztaratzen ari da, eta kontuan izaten ari da. Baina, gero gertatu da, exodo ruralarekin, 50. hamarkadan, lehenagotik, despoblazio horrekin landa eremuak maskulinizatu zirela asko. Eta hori bada fenomeno bat, historian horrela jasota dagoena. Eta orduan gaur egun falta zaizkigu erreferenteak. Landa eremuan falta zaizkigu emakumezko erreferenteak hortara profesionalki aritzen direnak. Baina ez da inoiz ez direlako egon, baizik eta azkeneko urteetako fenomeno honengatik, Orduan, gutxinaka agertzen ari dira, baina behar ditugu. Eta gainera, agertzen ari diren horiek, askotan, saiatzen ari dira proiektuak, ikuspegi agroekologikotik edo beste ikuspegi batetik aurrera ematen, esain beste ezagutzen dugun agroindustria eta nekazaritza industrialaren hildoan, baizik eta beste hildo batetatik. Eta hori, ikustarazi behar dugu, horrelako jende gehiago behar dugu. Esaten dugun mainstream hori, sortu behar da feminismoarekin eta dena busti behar du feminismoak. Orduan, horrela ikusten dut nik nire burua, baina, egia da, horretarako kontzientziazio prozesu bat egon behar dela, pixka bat formatu, eta gaur egun daude diskurso asko, eta gezurrak eta posberdad. Baina orain datorrela zailena, eta da, inflexio puntu moduko batean gaude, asko lortu da, baina asko dago lortzeko, eta igual ez dira gauza hain evidenteak jende askorentzako, baizik eta beste maila batean zaintzak, rolen banaketa, horrelako gauza asko lortzeko daude oraindik, eta badago daude arrisku dugu desberdinak, hori arriskuan jarri dezaketenak, alde batetik kapitalismoak berenganatzen duela eta merkantilizatzen duela feminismoa, beste borroka askorekin egiten duen bezala, gero hori, posberdad honetan edo agertzen dira diskurso asko nolabait jarri nahi dutenak feminismoa inposaketa bezala. Inposaketa bat izango balitz bezala utzi nahi duten diskurso arriskutsu asko daude eta gaur egun igual genero desberdintasunak hain evidenteak ez diren hontan
jendeak galtzen du borrokatzeko indarra edo beharra ez dute ikusten hainbeste, orduan jarraitu behar da, ez? Jarraitu behar da. Horrela ikusten dut nik. Bai, asko dagoela egiteko, baina asko lortu dela eta jarraitu behar dugula. Zaila da ikustaraztea batzuetan, kostatzen zaigulako baita ere paper hori hartzea, ez? Plaza hartzea edo espazio publikoak hartzea eta gure ahotsa entzutea, eta orduan kostatzen zaigu pixka bat, orduan bisibilizazio hori guk geuk egin behar dugu. Kanpotik ere aitortza bat egon behar du, baina guk geuk egin behar du. Orduan ez gauden igual hortara hain ohituta kostatzen da, baina prozesu bat da eta... Babes osoa nahi, perfekzioa nahi, eta benezin aurkitu. Egunon, Jone! Egunon! Egunon, Bikote! Hori, etorri naiz pixka bat ikustera zer moduz zabiltzaten, proiektuarekin. Jonek eta Asierrek badaukate proiektu integral bat, nekazaritza eta abeltzaintza uztartzen dituen proiektu bat, permakulturan oinarritutakoa pixka bat, eta gainera egiten dute salmenta zuzena, beraien produktuena, eta hori, orduan gazteak dira, eta horrelako gazteak behar ditugu sektorean eta behar ditugu hemen eskualdean, orduan noiz behinka laguntzen diet pixka bat, gauza batzuekin, edo etortzen naiz ikustera zen moduz doazen, eta horretara etorri gara. Bai. Hori, ondo, hemen oioekin, eta ja udara begira pixka tortuan pentsatzen, eta hori, frutalak baita orain gabiltza ongarria jartzen, konposta eta horrela, así que... Mendik dituzue frutarbolak, guztitik pixka bat, ezta? Bai, hori sektore guztian zehar daude banatuta frutarbolak, hori sagarminak eta malariak, denetarik. Bai. Oso anitza. Eta gero baratza jarriko duzue beko partean? Bai, beko partean joango da, izango ditugu bi invernadero, hiru egia esan, bi hortua jartzeko eta bestea semilleroa. Oso ongi, bai. Jartzeko eta beste guztia kanpoaldean jarriko dugu, bai. Eta aurten ere erabiliko dituzue bertako barietateren bat? Bai, batez ere Asierri eman dizkioten aziren bat, igual babak edo horrelako gauzak, bai. Priberan. Letxuga ere badugu, Arabako letxuga bat. Joe! Ze hona, probatu beharko dugu. Bai. Hombre, Asier! Egunon! Lanera bizka bat. A ber, konta iguzu pixkat, nola, ez dakit, nondik hasi zen proiektu hau edo nola hasi zineten, zergatik? Nik utzi nuen batxillergoa eta sartu nintzen Arkauteko nekazal eskolan. Eta hori ikasi nuen ekoizpen agroekologiko modulo. Eta hori bukatu ondoren, joan nintzen Artxai eskolara. Oñatira. Bai, hori, Oñatira, Arantzazu. Bai, hori. Eta hortik atera nintzen, eta joan nintzen Amonaren baserria, Arabako mendialdean, abiatzera pixka proiektu, hauntzen proiektu bat aurrera eramateko, eta behar nuen lursaila eta ez nuen aurkitu. Orduan egon nintzen urte bat bilatzen, eta hori, ez nuen ez aurkitzen, zehatu nintzen sakanan bilatzen eta aurkitu nuen landa hau. Hori izan zen 2017an eta erosi genuen. Eta ja diseinu permakultural bat, diseinu hidrologiko bat egin genuen 2021an profesionalki. Eta proiektuak 3 pilar edo zutabe dauzka, bata da baratza, 4.000 metroko baratza bat. Eta gero oioak,
3 ilategitan banatuta, pastoreo rotazionala egiten. Mugitzen dituzue... Ezagortzeko lurra eta eskuratzeko regeneratiboa egiten dugu. Hori da. Eta gero badazkagu berrin frutal, espezie ezberdinetakoak. Sagarrondak, urritzak eta hola. Zure barreneko gerrak, trabaketa ezinak ziren, influentziarik txarrak. Nola ikusten dudan nire lanbidea etorkizunean, ez dut asko pentsatu egia esan. Momentu hemen baditut proiektu desente aurrera eraman nahi ditudanak eta hemen aportatu nahi dut, baina etorkizun batean ez dakit nora joko dudan edo non bukatuko dudan. Berriz jaio beharko ginateke denok eta igualitarioa den mundu baten eta berrikasi, ez? Azken finean hori, berrikasi behar dugu eta irakatsi behar diegu atzetik datozenei beste modu baten, beste klabe baten eta gure adibidearekin. Unibertsitatean ikasten duenaz gain, bere kabuz ikasteko alduen guztia. Eta benetako mundua kanpoan dago. Unibertsitatean ikasten denak, oinarri batzuk ematen ditu, zientifikoki eta teknikoki, baina gero benetako mundua beste bada. Eta adibidez, nekazaritza arloan, konkretuki, ikuspegi akademikoa nik uste oraindik pixkat atzean dagoela, ez? Asko aurreratu beharko luke. Batez ere, elikadura burujabetzaren perspektibatik eta beste teknika batzuetatik ikusita. Mila esker zuei, ondo segi. Hartu nauzu. No!